Mila esker. Egon dia interbentzio pare bat, bero hiru, ez da, komentatzen dutena da, bidea ez dela konfrontazioa, bidea ez dela alde bakartasuna, bidea elkarbizitzaren bitartezin bar dela, adostasunen bitartezin bar dela, eta teorian hori horrela da. Baina esperientziak zerbait erakusten badigu da, neurriak hartzen diena beste batzu diela. Neurriak hartzen diena da, gehiengoa Madrilen dago, gehiengoa kopuruetan eta boterea Madrilen dago, eta beraz, markoa bere jartzen dute, eta guri tokatzen zeguna da, marko horren barruan ahalduguna kudeatzea, ero ahalduguna onartzea. Da, 78an jarritako markoa ero irizpidea, eta orain ere hor dagoena. Kataluniako eredu hor daukagu, Kataluniako adibidea hor daukagu. Ahalegindu arren hitz egiten, ahalegindu arren adosten, ahalegindu arren ibilbidea partekatzen, erantzuna eseskoa behin eta berriz, eta beraz, esaten denean aldebakartasuneko, ero aldebakarreko bidea hartzen dela, hori kritikatu, hori adostasunaren kontra dago, eta hori konfrontazio zuzena da. Hemen argi dagoena da, eta berriz errepikatzen dut lehen esan dudalako, konstituzioaren asmon garrantzitsuena orduan zegoen regimen frankistaren ikuspuntutik zen, modu batean eredu aldatu, irudi aldatu, beste aurpegi bat eman, demokraziaren aurpegia eman, baina bermatu erregimen frankistaren estamentu guztiak inungo arazorik gabe irautea. Eta hori horrela izan zen. Eta horretarako prestutasuna egon zen ez da aldaketza batzuk egiteko. Autonomien estatua. Autonomien estatua, gero guztientzako kafearen proposamenarekin ikusten zen beste helburu bat zegoela. Eta da, estatu barruan zeuden eta dauden nazioak o nazioen ukazioa. Estatuen barruan zeuden nazioan ukakena zen oinarrian zegoen dena. Eta, planteamendu bat egiten zen, marko berri bat demokraziaz jantzitako, eta demokrazia hitzaz jantzitakoa, eta ea bengoz, abertzale hauek, ea bengoz, euskaldun hauek, ea bengoz katalon hauek, ez da, konformatzen diren, eta ez diguten, lan gehiago ematen. Eta, egia da, arazo bat zegoela, arazo batetik egon zen, gerra zibila egon zen, gerrate bat egon zen, da orduan, ea marko berri horrekin lortzen dugun ez da isildu daitezen eta tranquildu daitezen. Baina errealitatea da, jarritako marko horrek, ez zaukala gaitasunik, ez zaukala aukerarik, bere burua naziotzat hartzen duten herri horiek, eta Senper jaunak esan du, lurraldeek ez dauketela zertan elkarbizitza, lurraldeen papera ez dela elkarbizitza, baizik eta herritarrena dela. Baina herritar batzuk erabakitze dute, bere identitate propio izatea, herritar batzuk erabakitze dute, bereiek daukatela gaitasuna edo eskubidea bereien etorkizuna erabakitzeko, eta horiek erabakitze dute, baita talde bezala funtzionatzea. Eta hori da, beste hausatzen artean, herri honek daukana erabakita. Hau da, guk sentitzen dugu herri propio bat garela, sentitzen dugu gaina nazio bat garela, eta horren baitan uste dugu bertako herritarrek eskubidea daukatela gehiengoz horrela erabakitzen badute beraien erabakiak hartzeko eta beraien etorkizuna erabakitzeko. Eta hori da demokrazia. Eta gero sartu gaitezke kopuruetan, asko izan ziren, gutxi izan ziren, gehiengoa bazen, edo ez bazen, abstentzioak aprobetxatu baziren irakurketa alde batea botatzeko, edo ez botatzeko. Nun dago bildurra? Nun dago bildurra? Herritarren gehiengoak erabakitzen badu, gaur egun markoa, ero eta aurretik dagoen markoa, hori dela jarraitu behar duguna, utzi dezaiogun boskatzen. Eta arazo nabariena da, ez dela boskatzen utzi nahi. Nun dago arazoa? Demokrazian bada, eta orain arte izan dugun markoa bada, azken, historian izan den markorik onena, askatasun gehienekin, eskumen guztiekin, hemen dagoen aukera, orain arte ez dugu bizi, ez dugu izan, orain daukagun bizikalitatea, zergaiteko ez diogu jendeari boskatzen uzten, erabakitzen uzten. Aukerak badaude, bideak ere, eta konstituzioek zer esan edo ez esanen arabera,
Europako beste toki batzuetan demostratu dute demokrazia jartzen dutela aurretik eta ematen dutela aukera jendea bozkatu esan. Eta kasu horretan, Eskoziako kasua zani naiz, Eskoziarren gehiengoak erabaki zuen Erresuma Batuan mantentzea. Hori da demokrazia. Utzi dezagun diskurtso faltsuak egiteari, eta jarri dezagun mahai gainean aukera bat herritarrek, bertako herritarrek erabaki dezaten, baina hori da etzena utzi iraganean, eta gaur egun ez dena utzi nahi ere, eta markoa oso polita, irudia oso ona, baina bertako herritarrek oraindik ez daukagu gaitasuna gure etorkizuna erabakitzeko. Eskerrik asko.